ez direla ez jakintsuak dira bere alorretan ere. Orduan, jakintsu batzuk, nolabait esatearen, esaten duzue guztiz faltsuak direla. Eta gainera, hain kategorikoki ez dagoela, duda izpirik ere ez. Beste taldekoek berriz esaten dute, faltsutasun hori, gaude berbera, zuzteok esaten zuen. Faltsutasuna, oraindik ere, nik dakidanez, faltsutasun hori ez dago frogatuta. Nola eskondu daitezke aditu bi taldek egindako ikerketa horiek notorrekoak dira, eta nola ekarri behar erdira. Dudari gabe, nahi ustez, talde neutral baten eskuetan daga, eta ez hizkuntzalaritzaren aldetik bakarrik. Baizik eta zientziak eman ditzakeen ondorioa ondo aztertzen. Zer esaten duzue horretaz, eta lehen egunean Gorrotxategi eta Gasteizen eta Goiuri eta seguru asko, eta horiek baita audioetan eta entzun daitezke hitzak, seguru asko, beste komisio bat eratu izan balitz, igual beste konklusio batetara arribatuko zen. Orduan, eta benetan, auzi hau iztearen doa bat, ez zareten egunen batean bat, nahi eguru batean, eta zareten lan dut. Bai, bera, probak nik Joakinek behin egiten eskatuko zituen, nik eskatu ditut probak. Hots egiten diren berberak toki guztietan eta estandarrak direna. Umekeri gutxi. Zan edo, probak ez da norberak esaten duena behar gara existi litekeela edo komeniko litzatekeela existitzea. Nik nahi duena da proba bat esaten zaidanean, egiten den bezala beste ozein, nire estatuko beste ozein lanetan. Hau da, edizio bat egitea zer den hemen eta Txinan badakigu, zer den ona eta zer den txarra badakigu, eta etxetetunik, arkeologoek hemen eta beste toki batzuetan ere badakitela. Hain horrela, non lehen aipatu den Zerdan jauna, bera, esaten zuen, eta irazita dago, ze probak azeak, hemen gehiagizko probak ere egin dira, ze toki guztirekan, horako fizekin, estatzen proba bakarra da, induzketa ondo egina arteatu. Bakarrik, arteologia. Horain, sumoa ditugu, sumoa gehiago, eta arteologia esan da, hori ere ez duela. Nikontu batek, zapia zagoelako ondo, eta bigarren, aspalditik, piezak, hori piezak, bat ere fotografia enkarretako, arazuzen tokia, eta bestetik, berean, komunean, zerbitzerakoan, agertuzikoak, garbitzeko toki horretan baina ondorioa da dokumentatu behar tokiak eta ez dituzte berri den ez dituzte arkeologo normalen zeratzen orduan hori ziren portazoia igarri kontua eta arkeologoak versus zientzietako jende edo ateratzen dira zauratzen Una